Zure izena? Urki. Urki, oso ongi Urki. Ander. Ander. Klasean beti adi egoten altzara. Bai. Baitu, esan duzu ez bai eta makinak harrapatu do. Ander, pozik etortzen altzara eskolara? Batzutan. Noiz etortzen zara pozik? Azkenengo gunden adidez gaur. Astelenetan ta ez? Lehenengo gunde izaten da. Klaro, ez izaten zu pereza pixka bat. Bai. Klaro. Zure gurasoak esandako orduan joten altzazu ohera, edo batzutan... Bai. Bai. Baserrin bizi altzea. Animalik eta baldituzu. Bai, oiuak, txakurra eta beixak. Eta zuk laguntzen alduzu etxean? Bai. Igual asko ez, pixka bat laguntzen duzu. Bai. Zer da zure plater gustokoena? Txuleta. Txuleta, buena txuleta. Eta ondon, ensalada, patatak, kroketak? Letxuga. Letxuga. Letxugea... oso asko. Bai, letxuga hona da. Letxuga gustatzen eta honek ez da jo. Gezurra esan duzula? Bai, askotan. Eta ez da jo. Kalibratu imar dut. Zera posibila. Ez zaizu gustatzen letxuga? Ez. Engainatu ina izen hon gezurtron. Oso ongi. Esan orain, zein da zure plater gustokoena? Txuleta. Eta letxuga asko gustatzen altzaizu? Bai. Kalibratu dut. Zer gustatuko litzaizu gaunditan izatera? Soinu jolea. Soinu jolea? Zer jotzen dukoa? Soinua. Soinua, bai. La, sol, la, si, la, fa, mi, re, la, mi, sol, la, fa, re, la, sol, mi, fa, re, mi, la, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, do, res. Fenomeno, Ander, nekatu naiz. Bukatea behar dut talde bat. Ander eta Mikel, zer iruditzen zaizu? Politxa izan liteke. Egun batez ikusi ezina izango bazina, bi hurrikeriak egingo zenituzke? Ez. Zuzen nahiago duzu, astebetez hortzak ez garbitzea edo astebetez goxokirik ez jatea. Esan jarbitzea jargeinak, tolan txutxea bai. Klaro, txutxea bai. Noiz bait pentsatu alduzu Urki? Nazkatuta naho eta banoa atxetik. Ez. Ez. Ez duzu sekulari pentsatu? Bai. Claro. Engainatu dira izenun berriz ere makina. Amak 2 euro man, eta zu ezaltza saiatu atari beste 2 eskatzea. Ez. Seguro? Igual egun batean eskatu zenion konturatu gabe. Bai, klar, normala da. Esan dizkizudan galdera guztietatik zenbatetan esan duzu gezurra? Askotan. Askotan. 0tik 10era, ze puntuazio emango zenioke makina oneri orduan? 8. 8 ez dago ezki. 0tik 10era, zenbat uste duzu txintxoa zarela? Zu, zeure burua. Egun batzutan 8, beste batzutan 4 lan. Zuk uste alduzu, bota bizkidazun gezurrekin merezi duzula domina? Bai. Bai, merezi duzu. Urki txapeldun. Mundutik joan zitzaigun, betiko bebeian zi. Engo soinu joleak ez izkigun gutxi jantzi.